gu duela 6 urte hartu genuela Turinen ardura, lantalde bat. Bastante jende juntatu ginen, plataforma bat sortu genuen, eta argi genuen hasiera batetik, etzala bakarrik futbola oso garrantzitsua da, garaipena garrantzitsua dira, baina beste hainbat esparru lantzea ere oso garrantzitsua da klub batean. Klub bat da futbola baino gehiago. Horrela bintzat irudikatzen genuen guzti hori. Eta nik hartu nuen ardura zen pixka bat, komunikazioa eta euskararen arloa ere pixka bat lantzearena. Aurreko zundaritzakoak, ez da esan nahi gaizki ondo zutenik, baina etzion sensibilitate hori, eta guk, genuen talde bat klubean, basuena, orduan, hasi ginen horretan lan egiten. Eta irizpide batzuk markatuz hasieratik.